minbizitik biziminera goaz, eta gure urrengo gonbidatuak, Aintzanek, 35 urte ditu eta Tolosatik dator. Bere 2 urteko semeari bularra ematen ari zela konturatu zen hemen badaukat nik zerbait. Koxkorren bat somatu zuen eta ondoren etorri ziren erradiografiak, mamografiak, etorri daitezken grafia guztiak eta orain nola dagoen, bera kontatuko digu. Gurekin da, Aintzane Artola. Apa, Aintzane. Kaixo. Bueno, 4 urte pasa dira. Bai, 4. 2005. 2005 urte. Bai. Hor zerbait somatu zenuenetik. Hori da. Nola zaude orain? Orain ondo. Ja gutxi gora bera bizitza normalera bueltatuta. Eta bizitzen. Zuk esan duzu, iaia 5 urte horrena zuretzat garrantzitsua da, agian alta jaso dezakezulako? Bai, azkeneko nire onkologakin hitzein nuna esan ziten 5 urtera iritsi eta dena orain bezala jarraitzen badu, alta emango zitela. Orduan pozik. Egun hori zer daukazu, egutegian marraztuta daukazu edo zer egin duzu egun hortan? Oraindik ez dakit. Pixka bat, ea iristen den da momentuko urduritasunak pasako dira. Tira, hasierara joan da, esan dugu, zu bularra ematen ari zinela, konturatu zinela, zerbait bazela. Ez dakit hasieratik kezkatu zinen? Ni hasieran uste nun edoskitzean zerbait izango zela. Umeak urtebete edo zeukan eta antzemat nun zerbait, baina azkenean edoskiten zaudenean bularrak handitu, txikitu egiten zaizkizu, denbora batean esnea ematen ez badiozu gogortu egiten da ere bai, orduan, hasieran emaginan gana joan itzan pentsatzen kalzifikazioren bat edo edoskitzeakin arazoren bat zegoela. Eta orduan hasi zian komeriak. Etzen ala izan, ez da? Etzen zuk uste zenuena? Ez, ekografia bat egitea bidali zidaten, eta ni hemen somatzen nun bularren koxkor txiki bat, eta ekografia egiten ari nitzala esan ziten. Eta hemen goran, ez naiz konturatu, eta azkenean proba bat, beste bat egin ondoren eta biopsiak esan zuen 7 zentimetroko tumore bat nula. Agian oso garrantzitsua da azpimarratzea, eta orain zurekin hitz egingo dugu, guk geuk gure burua, gure bularrak ezagutu egin behar ditugula. Bai. 7 zentimetroko tumore bat? Bai. Antzematekoa da? Bai, egia nik nuen tumorea oso azkar egiten diala, osortzen diala orduan. Baina edoskitzean konturaturez. Azkenen nituen bularrak etzien ere berezko bularrak. Eta diagnostiko hori jaso zenuenean, etxean 2 ume, senarra, nola hartu zenuten, nola hartu zuen familiak, nola izan zen hori? Bueno, egia esan, zentinela ere, gurun zentinera ere nola hartuta nuen, bere kasuan bezala metastasi bat egoteko arriskua zegoen, orduan gorputz guztia begiratu zidaten. Orduan proba horiek guztien ondoren esan zidatenean, bueno ez, bakarrik bularreko minbizia ez du. Orduan jasan genuen, jazta, goiko punta eman dugu, oain jadena aldapa bera izan behar du. Eta hortikan aurrea hasi ginen, jirabiran, tratamentu guztiak egiteko. Eta zure seme nagusiari nola azaldu zenion, zen txikia zen? Bai, txikiak urtebetezun eta besteak 3. Orduan pixka bat jolas baten moduan edo, amatxok titiak gaixo dauka, botika oso fuerte bat eman behar diote, eta botika horrek sendatuko du, baino nekatuta egongo naiz, hila eroriko zait, eta batzutan ezingo dut zurekin jolastu. Eta joku baten bezala hartu genuen. Joku baten, bera ere hila mozten aritu omen zitzaizun, ez da? Bai, esan genion, azkenean tratamentu hasi eta 15 egunetara hila eroriko zitzaitela esan zidaten. Orduan, esan nion bida, hila erortzen hasiko zait eta lagundu egin behar diazu. Hila erortzen hasi zaitenez zuk moztu beharko diazu. Eta orduan, ikusi nuenean erortzen hasi zaitela esan nion begira. Eta hiletik eutxi eta bea eskuan hilekin geltu zanen, ama, hila moztu behar dizut. Eta orduan baia juntzan dena joku bat bezala. Berak lagundu zidan. Eta moztu zizun? Eta moztu zidan.
eta saiatu zinen ahalik eta normalen eramaten prozesu guztia. Bai, eta oraindik ere normaltasun ez hitz egiten dugu. Adibidez, hile ordekorik etzen nuen jarri, ezta? Ez, beti pañuelo Zapiak batekin, edo erabiltzen dituen. bai, eta zapiak kalean, gehien bat hotza eta guztigatik babesteko. Etxean beti ezer gabe ibiltzen itzan, eta hile pixka hasi zaitenen ere pañuelo gabe ibiltzen itzen kaletik. Aurrera eta aurrera, ez dakitze momentutan operazioa egin eta bularrak kendu zizuten? Bai, kimioterapiako 6 hilabete egin nituen eta ondoren egin ziaten mastektomia osoa eta gurun kentzea. Eta hor izaten da, erabakiak etortzen dira ez, gero zer egin behar duzun bular horrekin, jarri behar duzu beste bat, ordezko bat, eta hor zuk adibidez, denbora dexente izan zenuen horri buruz pentsatzeko, ez da, buruari bueltak emateko. Bai, operazioaren ondoren, radioterapia egin behar nuen, orduan azala oso erreta gelditzen da. Eta urtebete edo egon behar du azal hori berriz sendatzeko. Orduan, urtebete hori eukin nuen pixka bat pentsatzeko zer egin nahi nuen edo zer gustatuko litzaidaken. Orduan, hasieran ibili nintzen kanpoko protesi batzuekin. Dia silikonazko titiak eta sartzen dira poltsiko batez bezala titi zorroetan. Bai, bi bular dituzula antzemateko edo jendeak ez somatzeko behintzat titi bat bakarrik duzula. Baina nire oso deserosoak egin zitzaizkiten, hasieratik. Ze pixua daukate, motxila bat bezala ematea da. Eta nik ez nun ulertzen, nik esaten nun, guztik ematen balin badu eta hau ni nago gaizki. Ni naiz deseroso dagon bakarra. Eta hori batzuekin hitz egiten, besteekin, asoziaziokoekin, da agian ez daukazu protesi egokia. Eta bigarrengo bat erosi nuen. Eta bigarrengoakin ere zertxo baito beto, baino ez. Esaten nuen hau ez da nerea. Kiroldegira juten itzan, eta kiroldegian titizorroan sartzen nuen protesia, eta hantxe muitu gora, bera, izar ditu, eta gero dutxara joan, kiroldegian egon itzen berdinakin eta ikusten zidaten. Orduan esan hona berra intzan ez zea iten aldatu. Eta orduan izan zen, esan hona, jazta. Ni naiz, titi bat bakarrik daukat, eta horrela aterako naiz kalera. Niebes silikonazko bularroiek zuparre egin duzu, horre momentotzen ez dira oso erosoak ematen duen ez? Inkomodo arraz, gainera berotasuna matente eta berak eratzen mugitzen dire, eskazkenin zuria ez da mugitzen eta hiek berak jentzu gimnasia da zerbait eta mugitzen dire, eta pisua eta berua, por ejemplo, ni bitzen izela pila bat mendigin, behinken du nun. Dena izerritua dena azkenin pikorra txikiak egina da fuera. Eta zuk zer egiten nuen, nola soluzionatu zen nuen? Ni dorsalak inin nun. Ni dorsala daukat hemen, dorsala muskula dut hemen, azpitikan, batzen dizut hemen, gero larrua ere bai kendu zieten hemendikanola triangulo bat, eta gero pezona intziaten ingeleko larruakin. Kriston lana, 12 ordu kirofanon. Niretzat, por ejemplo, premio bat izan duzen, niretzat. Hemen ikusten dugu beste aukera bat, hemen aukera desberdina daude. Zuretzat aintzan ez da beharrezkoa. Ez. Baina zuk hori adierazten duzunean, zuk esaten duzunean, nik ez dut nahi jarri? Zein nola jokatzen dute osasungintzakoek edo medikuek edo? Galdetzen dizute behin da berriz. Baina ez duzu egin behar, baina ziur zaudez ezula egin behar, baduzu denbora pentsatzeko. Orain ez baduzu egin behar, esango diguzu aurrerago nahi dezun. Orduan beti da beldur hori edo ondo egiten arioten naiz, nik beti esaten dut dala, zuk medikua juten balin bazea edo gu juten gehan bezala oso aldiro juten gehala, eta esaten badizute, sudurra operatu nahi dezu? Eta zuk, ez, baina ziur zaude? Eta bai, eta hurrengoan 15 egunera zoaz da, ze egin behar dezu sudurrarekin? Eta, ezer ez, eta orduan hasten zea pentsatzen, nire sudurra agian gaizki dago. Nik uste pixkat bularrarekin hori gertatzen zaidea. Hain bestetan esan diate, edo gero ere esaten dute, ikusiko duzu, jarriko izkizute bi titi puska, eta esaten zuzuk,
zeiza esaten, ez? Beraz hor badago zure ustez gogoeta bat egin beharra, ezta? Nik uste baietz. Bai, ze beti da, bueno, zure aukera da, baino baduzu denbora pentsatzeko. Badago ekintza bat, teta iteta deitzen dena, zer da zehazki? Bai, beraiek egin dutena da crowdfunding bat, eta crowdfunding horren bidez egin dute titizorro bat titi bakarreko emakumeentzat. Hau da, orain arte mastektomiatuta gauden emakumeentzako titizorroak dira poltsikoa daukatenak, protesi bat sartzeko, baina ez daude titi bakarreko titizorroak. Eta orduan aurrera atera da, egin dute, beraiek, gertatzen dena da jostun batek egin ditula, titizorro bakoitza, nerea uste hemendik gutxira irikitsiko zaitela, eta oso garestiak dira. Orduan, orain mugitzen dagona sarean, da ea zirikatzen dien enpresa handiak horrelako titizorroak egiteko. Ze demanda badagola. Marka handietaz ari gara, hori da, bai. Bai, denok buruan ditugun marka handi horiek. Marka Ez dakit guk eragina handirik badaukagu, baina deialdi bat egin genezake, ez da? Ea zerbait egiten duten. Hau uste nahiko garbi esan duela, ea norbait animatzen den horiek egitera edo. Bai. Eta nolan moldatzen zara? Nik goraiziak hartzen ditut, titizorro hartzen dut, eta hemengo kopa moztu egiten dut. Moztu egiten diozu. Bai, ez da bat ere txukuna gelditzen, ez da sexia, baina erosoa da. Azkenean hemengo tira ere kentzen diot, eta behar dudan kopa bakarri dakat. Maitane, oraintxe ari gara aipatzen bular bakarreko titizorroak. Azkenan ikusten dugu, ez? Estetikara gero bideratuta horrelako bide bat, agian gogo eta egin beharko genuke honi buruz ere? Handia, hemen ze garrantzitsua bitua izane, eta nibesek beraien koherentzia, ez? Bakoitzana desberdina da, batek nahi izan du, eta besteak ez, orduan, ze garrantzitsua da bakoitza berearekin koherentea izatea, eta ez eramatea beste guztiek egin dutena. Ze denai funtzionatzen diena igual neri ez di funtzionatzen, orduan, aintzaneri horrek ez di funtzionatzen, ez dio betetzen. Ze kasu hauetan, gehien bat bularreko minbizietan, eragina handia daukana da bai gure bizitza sexualean eta irudi femenino hortan esango genduke, ez? Emakumeak daukagu irudi perfecto bat esango genduke, eta, karo, hori ikusten da momentu hontan azaleratuta, kanporatuta, orduan hemen zaila izaten da, ze estereotipo asko sartzen dira, beldur asko, feminidadea ikutzen da, orduan hemen gogo eta garrantzitsu bat egin behar da, bakoitzak bere koherentzia hori izateko, eta intzanek hori egin du, bere koherentzian, berak ez du nahi, berak titizorro bat nahi du, berai hor ezer jarri ez dadila, eta jazta. Orduan, nik uste dut kontzientzia geroz eta handiagoa daukagula olako gauzekin, eta lortuko dan gauza bat izango dela, intzane, nik uste dut baiet. Beraz, idealizatuta dago, rekonstrukzioa edo berregite hori edo bular ordekoa jartzeo, operazio hori idealizatuta dago zure ustez? Nik uste dut jende askok laguntzen diola, asko laguntzen diola. Baina iruditzen zait ere, hain sartuta dugula hori beharrezkoa dela, azkenean behar hori ere sortzen dizutela. Osea, modu batean sortutako gauz bat dela. Agian lan gehiago egingo balute gu garan bezala onartzen, ez lirateke hainbeste operazio egingo. Tira intzan, hemendik urte betera alta ematen dizutenan, ea hemen ospatu dezakegun. Ospatuko dugu hori, bai hori xe.